guk baita jakin aurretik ere ez gintuela deituko erronda ontara, esan genuen edozein balizko gobernu aukera baten aurrean, eta baita balizko aldaketa posible baten aldea aurrean, guk edukiak behar genituela baloratu alizateko. Ez dela, inbeste gobernuan orko satzen duen, bezik eta zer egiteko. Iru atal nagusi hoietan, hauzi asko daude bere baitan. Baina gutxienez edukiak ezagutzen joan eta ze kompromiso hartzen ziren. Eta balizko eh, proposamen bat balego, proposamen hori aztertu alizatea. Eta biztan da, guk balizko proposamen hori Pedro Sánchezetik etorri behar baldin badu, Pedro Sánchezi zuzenean entzun nahi geniokeela e, zer proposatzen duen eta ze gobernu aukera egin eta osatu nahi duen guk ze bozka egin behar dugun emateko. Eta nahi genuke era modu normalizatu batean e, e, euki proposamen hori, orain artean ere amaiurrek modu normalizatu batean alderre sozialistarekin harremana izan duen bezala Madrilen. Alfredo Pérez Rubalcabarekin bildu izan delako, eta hitz egin izan dutelako ere aurreko agintaldian politikaz beraz ez duguna ulertzen da aldaketa orain berak azaldu beharko du aldaketan zergatia bera den bakarra guk erdi broman ez, eta erdi serio ze gauza serioa da sigletan bakarrik aldatu gea beste arazo batzuengatik baina gure jarrera jarraitzen du izaten elkarrezketaren aldekoa ezberdinen artean akordioak lortzearen aldekoa edukien baitan beti ere eta aukera nahi genduke benetan zuzenean hori eh, esateko zertan ados zertanez edukiena ingurua baina biztan da e, eh, ez eduki horiek zuzenean ez ematera baki duela.